Kaixo guztioi, jarraitzen dugu irudira zirkularrarekin, bigarren bideoarekin goaz. Kasu honetan ikusiko ditugu zeintzu diren parte hartzen duten aldagai linealak eta aldagai angeluarrak. Aldagai linealak posizioa, abiadura eta azelerazioa nahiko ezagunak dira, bai sinematikako beste alor batzuetan ikusi ditugulako. Berriak direnak dira aldagai angeluarrak. Beraz bideo honetan ikusiko ditugu batez ere zeintzu diren hauek, zelan definitzen diren, zelan marrazten ditugun, eta gero horretaz aparte ikusiko dugu zein den bi hauen arteko erlazioa. Hau da, hauek ditudanean zelan lortu hauek edo hauek ditudanean zelan lortu beste hauek. Bueno, ikusten dugunez, egikari bat daukagu, mugitzen dela zirkulo bat egiten, horregatik deitzen da igidura zirkularra, hau da bere hasierako posizioa, hau izango da beste momentu batean izango duen posizioa, eta hemen agertuko dira aldagai batzuk, edo interesatzen zaizkigun gauzak. S, V, AT, tita, omega eta alfa. Vale, lehenengoa. Hemen hasten da eta onadoa, vale? Aldatzen du bere posizioa, eta horri S dituko diogu. Posizioa. Zergaitik deitzen diogu S eta S isa edo Y orain arte egin dugun bezala. Hemetik mugitzen bazen pelota, vale? Hemetik mugituko bazen, hemen erabiliko genuke isa. Hemetik mugitzukotan I. Baina nola mugitzen den bidimentziotako plano batean, erabiliko dugu S. Posizioa adierazteko. Ikusten dugunez, pelotaren posizioa aldatuz joango da, eta nola posizioa aldatzen den, abiadura bat egongo da. Abiadura egongo da, posizioa aldatzen bada. Eta abiadura beti da ibilbidearekiko tangentea. Kasu honetan, horrela. Hemen dagoenean, horrela. Hemen dagoenean, horrela. Hemen dagoenean, horrela. Hori izango da, abiadura. Jarriko dugu, abiadura. Baita ere, deitu alzaio, abiadura lineala. Izango da, lerro honetan egiten duen abiadura, bale? Abiadura edo abiadura lineala. Horretaz aparte, imaginatu hasiera batean, gure egikariak daukala hau bezalako abiadura, eta hemen daukala abiadura handiagoa, eta hemen abiadura askoz ere handiagoa, eta hemen izugarrizko abiadura. Ikusten dugunez, hemen abiadura aldatuz joango da. Eta abiadura aldatzen bada, azelerazioa dagoela esango dugu. Ze azelerazioa, kasu honetan, tangentziala. Zergaitik, aldatzen dena da abiaduraren modulua, gesiaren luzera. Beraz, hau izango da, azelerazio tangentziala. Eta azelerazio tangentziala bere izena esaten duen bezala, ibilbidearekiko tangente izango da. Beraz, hemen marraztuko genuke azelerazio tangentziala. Orain arte ikusi ditugun hiru aldagaiak, ezagunak dira. Posizioa, abiadura eta azelerazioa. Baina kasu honetan tangentziala bakarra ikusi dugu. Zer da gertatzen dena? Hau definitu dezaket beste modu batean. Nik esan dezaket pelota hemen dagoela eta posizioarekin jolastu beharrean, nik horrelako hemetik aterata zirkularen zentrutik eta esan dezaket hemetik ona mugitu den bide honetan pelotak egin duela angelu jakin bat. Tita letrarekin letuko dioguna. Hau da, pelota mugitzen denean angelu hau handituz joango da. Bai? Zenbat eta distantzia gehiago, orduan eta angelu gehiago. Zenbat eta distantzia txikiago, orduan eta angelu txikiago bat. Beraz, ni deskribatu dezaket pelota nola mugitzen den, esaten badut angelua. Hau da, angelu jakin bat esaten badiate, eta ni badakit angelua onarte iritzen dela, orduan pelota egongo da, justo, zirkulo honen kanpoaldean, baina angelu jakin bat betetzen. Niri esaten badiate, hau dela egin duen angelua, nik jakin dut, hau mugituko dela. Beraz, angeluak erabiltzen baditugu, baita ere deskribatu dezakegu gure pelotaren mugimendua. Kasu honetan, tita letra hau deituko diogu angelua. Hemen hasten da egikaria. Ona heltzen da, eta gero ona heltzen da. Ikusten dugunez, hasiera batean, hemetik mugitu da onarte, eta egin du tita bat angelua. Baina jarraitzen du mugitzen, eta orain egin du tita bi. Beraz, angelu hau izango da hau, baina handiago ez da. Beraz, angelua aldatuz joango da, denborarekin aldatzen da. Beraz, nola angelua aldatzen den, definitzen dugu angelu hori nola aldatzen den, omega. Eta omega da abiadura angeluarra. Abiadura angeluarra esango digu angelua zelan aldatzen den. Oso harin aldatzen bada, abiadura angeluarra handia izango da. Angelua astiro mugitzen bada, abiadura angeluarra txikiagoa izango da. Eta horretaz aparte, izan daiteke pelota hemetik ona heltzeko, sortzen duela angelu bat, denbora txiki batean egitea. Eta ona heltzea arinago, hau da, izan daiteke pelota mugitzea
abiadura angeluar konstantearekin, hau da, segundu bakoitzeko egiten ditu angelu kantitate berdina. Baina ezin daiteke, astiro hastea eta geroz eta azkarrago egitea, eta geroz eta azkarrago. Kasu horretan, abiadura angeluarra aldatzen da, eta abiadura angeluarra aldatzen bada baita izan daiteke oso azkar hastea eta geroz eta astirago egitea. Bi kasu hauetan agertzen da gauza berri bat deitzen dena azelerazio angeluarra eta alfa letrarekin adierazten da. Beste gauza bat oso garrantzitsua, angeluak neurtuko ditugu radianetan, ez graduetan, bale? Suposatzen dut jakin gauzuela bira oso bat egiten baduzue, egin dituzuela 300 eta 360 gradu. Hau berdina neurtu daiteke radianetan. Ez dut esalduko radian zelan zer den, baina bueno, jakin behar zuena da, bira oso bat egiterakoan 300 eta 360 gradu izango da honen berdina. Bi bider pi radian egitea. Hau radianetan dago idatzita, radianetan eta aldiz hau graduetan. Beraz, hau da bien arteko berdintasuna. Eta hau oso ondo jakin behar duzue. Bi pi radian izango dira 360 gradu, bira oso bat. Pi goratu dela 3,4, beraz bi bider pi, 6,28, dena den angeluak eta erabiltzerakoan iaia beti pi, hau horrela utziko dugu, bale? Ikusiko dugu ariketetan eta zergaitia. Baina jakin behar dugu eta oso garrantzitsua angeluak radianetan neurtuko ditugu. Beraz, orain joango gara ikusten zein den bakoitzaren unitatea. Kasu honetan posizioa, posizioa jarriko dugu beltzez, metros neurtuko dugu. Bai? Abiadura beti bezala, metro, zati, segundu. Azelerazioa, metro, zati, segundu karratu. Esan dugu angelua neurtuko dugula radianetan. Abiadura angelua esaten digu zeran aldatzen den angelua denborarekin. Orduan izango da radian, zati, segundu. Eta azelerazio angeluarra izango da zelan aldatzen da abiadura angeluarra segundu bakoitzeko. Ba, izango da berdina, berriz ere, zati, segundu. Radian, zati, segundu karratu. Fijatzen bazarete metro segundu karratu, eta da radian segundu eta radian segundu karratu. Beraz, adibide erraz eta oso labur bat. Esaten badigute, gure gorputza dagoela pi radian lekuan, pi radian jakiteko non dagoen, buruz jakin dezakezu radianak zelan altonatzen diren, edo bestela, aldatzen duzue hau graduetara, bi pi radian 360 gradu badira, pi radian izango da, honen erdia, hau da honen erdia, beraz, hirukorregala egin dezakezu, baina 180 gradu. Eta 180 gradu justo izango da, hemen. Hemetik hasten bazareten neurtzen, 180 gradu izango dira, hauek dira 180 gradu. Beraz, esaten bat didate, pi radian posizioan dagoela nire pelota eta ni hemetik hasten banez neurtzen, ari diren esaten da, pelota hemen dagoela. Esan aldiate baita ere, zenbat metro egin dituen, baina metroak esatea edo angelua esatea, berdina da nik dakidalako hemen dagoela kokatuta. Orain ikusiko duguna da, zelan erlazionatzen diren hauekin. Behitu, alde batetik jarri dut hemen zein den zirkunferentzia baten perimetroa. Bi aldiz, pi bider zirkunferentziaren erradio. Zirkunferentziaren erradio izango zen hau. Hau da erradioa. Vale. Orduan, demagun nire durala erlazionatu alde batetik posizioa eta beste alde batetik angelua. Ni badakit angelua radianetan neurtzen dela, posizioa metrotan. Hau zaizu zuei aukerutu behar, baina izango dizuet. Nik egiten badut bira oso bat, hau da, hemen hasten banaiz, jarriko dut, ni hasten naiz hemen, eta mugitzen naiz hemetik, eta berriz ere heltzen naiz hasierako puntura. Ni galdetzen baizu zuei, zenbat gradu egin ditut, basan dugu, bira oso bat egita graduetan direla 360 gradu, baina radianetan izango zen 2pi. Beraz, nire angelua izango da 2pi radian. Eta ni galdetzen baizuet, zenbat metro egin ditudan hemetik mugitu naizenean, jakiteko hori nahikoa da jakitarekin zein den zirkunferentzia baten perimetroa. Azkenan egin duzuena izan da perimetroa. Beraz, egindako distantzia S izango zen bi bider pi bider r metro. Azten baditugu unitateak, geratzen zaigu, geratzen zaiguna izango da
angelua dela 2pi eta espazioa edo distantzia 2πr. Beraz, bi hauen arteko erlazioa kasu honetan eta kasu guztietan hau izango da. S izango da angelua, jaiko torrela, erradioa bider angelua. Ze fijatzen bazarete, S da angelua bider erradioa. Bai? Eta hau ez da bakarrik hemen gertatzen, beti gertatuko da. Hau da lortu dugun ekuazioa, bai? Disposizioa izango dela angelua bider erradioa, eta modu berdinean abiadurekin gertzen da. Imaginatu, nik daukat hemen pelota, ezta? Eta bere abiadura angeluarra honelakoa da. Bale? Nire abiadura angeluarra handitzen bada, horrek esan nahi du, fijatzen bazarete, abiadura lineala handitu da. Zenbat eta gradu gehiago egin, orduan eta metro gehiago egin ditut segundu bakoitzean, beraz, hauek erlazionatuta daude, abiadura lineala eta angeluarra. Eta erlazioa R-rekin lortu daiteke. Zeran egin dezakezue? Honekin egin dugun bezala. Eta berdina azelerazioarekin. Nik geroz eta azkarrago mugitzen banaiz, egiten ari naiz, geroz eta angelu gehiago, beraz, azelerazio tangentziala kontuz, ez da azelerazioa da, azelerazio tangentziala. Eta azelerazio angeluarra estuki erlazionatuta daude. Suskribatu kanalera hau bezalako bideo gehiago ikusteko, eta Twitter kontuan eskatu aldituzue bai azalpenak edo ariketa zehatzak. Eskerrik asko eta agur.